Hitzak, solte, banan-banan, esangura jakin bat daukate. Aseptikoak eta inpartzialak dira. Kemena, beldurra, sufrimendua, duintasuna, ezintasuna. Arrasate 1936. Emakumea, gerra eta errepresioa. Bigarren Errepublikaren garaipen herrikoiarekin, hezkuntza, lana... Viva la República, deketan. Da geu, pues, viva esate dutzen, Ba, ja kangen guzu. Tropa fasistak tren geltokiko bidetik, Madalena kaletik, sartu ziren Arrasaten. Portaloian, alzamenduko 2 koloretako bandera Se va a celebrar un Tedeum da acción de gracias por eso. Pues fíjate, habían entre las gloriosas tropas, ¿no? Sartu hauen morterazo bat, ez dakit nundi botata, anaia 18 urteko hile, aite eri dute, gana guztiek akabaute. Urriaren 20ko goizean, emakume zein gizakumeak udaletxean kokatutako behin-behineko gartzelatik ateratzen hasi ziren. Herriko hainbat margariten irainen artean eraman zituzten. Urriaren 21ean, hainbat presoren emazteak euren senarrak topetan saiatu ziren ondarretan, Ursalen, gobernu militarrean... Egun baten, da sanotzen amarie. Ama, dana dauki haitxetak guk ez dugu? Ba, emunutzen sarrada bat, haitxat burutik joan, sekula bez. Sarrada bat. Están hechos uno encima de otro. Fusilados en Ondarreta. Desanotzen, no, que descansen. Querida Carmele, me alegro nos hayas seguido. Hemos hecho un mal viaje. Eta gainontzeko laurak, arrasatearrak, azaroaren 5 eta 6ko gauetan. ¡Apunte! ¡Fuego! 40 urtekoa, 3 seme alaben ama, 5 hilabeteko haurdun erail zutenean. Baina gure Florentina be, embarazada ihun gero, Hori inbida, Errepublikar gudari baten emaztea edo alarguna izatea, berez nahikoa zen publikoki humilatua izateko. Zera, ulie bai, eta zeiterrezin horozteizaren montzien, eta kale ibili zituen. Bera bakarrik ez beste batzupe bai. Frantziak hartu zituen ume gehien, baina Ingalaterrak, Rusiak, Mexikok, Belgikak, Suitzak eta Danimarkak. Hartu neskatileak, enda, arranztara, tian etxera. Eta zepaztu dago, gauzak zatarretan azitxardaz, da zeu dure hemen ikustek. Fansien asko etzien sekula itzuliko, eta itzuli zienape gorrixak paso behar esan zituzten. Garra hostia gogorra izan zaneta. Que si dormía con ellos, pues que no le pasaría nada. Antes muerta que dormir contigo, majo. Fansan eske, lana eske, zerrajera era fansan, desan notzien, afusiotako emaztien dako ez dagoela lanik. Hauetako asko eta asko ezezagunak izan direlako, dokumental honek, emakumeek jasandako ahanztura eta isileko historiak airera. Gerrarik ez da bier. Entzun bata bezieri. Gerri gauzo tristie da. Tristie. Que se sepa, yo creo que sí, que se sepa lo que ha sido la guerra, oye. Enbeste años izango, enbeste años geixo.